abaltzizketan oso pozik gaude eta eskerra guztioi eta bereiziki gure abetzelako eskola proiektua duzuen herritarrei. Eredu eta bide izan zareterako urte guzti hauetan. Garai baten abaltzizketan, bazen eskola, baina 1975 urten itxi egin zen. Eta bertako haurrak inguruko eskoletara joan behar izan zuten urte batzutan. Handik ia 25 urtetara, 1989ko irailean, abaltzizketako herriak berriro herriko haurren algarak entzuteko aukera izan zuen. Hasiera hartan, haurrezkuntzako mailak bakarrik eskainiko ziren, eta 8 haurrekin izan zen irekiera. 2002-2003 ikasturtetik aurrera, guraso eta udalaren lanen ondorioz, lehenengo maileko haurrek herrian ikasten gelditzeko aukera izatea lortu zen. Handik 2 urtera eta lan gehiagoren poderioz, Txalburu Eskola izeneko eskola txikitxo bat lortu genuen abaltzizketan. Haur hezkuntza osoa eta lehen hezkuntzako lehenengo eta bigarren mailak izango zituen oraindik. Aurten, 4 gelatan banatuta dauden 37 ikasle dituen eskola bada gurea. Eta 16 ikaslek erabiltzen dute jangela zerbitzua egunero. Txalburu Eskola sortu zen unetik ona, beraz, bide luzea jorratu behar izan dugu. Bide honetan, gauza asko lortu ditugu eta gaur egun harro senti gaitezke daukagun guztiarekin. Baina esan ohi den bezala, beti dago zer hobetu eta zer egin. Eskola eraikuntza handiago bat lortzea izango litzateke egun gure ametsi zoragarriena. Beaz, datorrela ba Mikel Olano, gure artea. Kaixo, eta eguerdion denoi. Beste urte batez, eskola txikiak festa baten inguruan biltzen gara. Aurtengoan, abaltzizketan izan da. Aralarko mendikataaren magalean. 24. dugu aurtengoa. Bada zerbait. 24 urte pasatu dira, aurrenekoz festa hau burutu zenetik bidani goiatzen. Orduko gogoak eta ilusioak ikaragarriak ziran, eta oraingoak ez dira txikiagoak. Festa honen helburuetako bat hauxe da. Denok elkartu
eta egun polit bat pasatzea. Baina elkartze honek baditu arrazoi sendoagoak ere. Denok batera sentitzen dugu ze garrantzia daukaten eskola hauek gure herri eta auzo txikietan. Denok batera aldarrikatzen dugu hemen saltoka eta jolasean dabiltzan seme alabek gure herrietan hazi eta eztea. Ondo pasatu eguna eta zoriontsuak izan. Gora eskola txikiak, gora herri eta auzo txikiak. Bueno, guaina iritsi zaigu lekukoa pasatzeko unea. Eta, bueno, jakin datorren urten, Larraulen izango deula eskola txikien festa egun hau. Eta han izango deu elkar ikusteko aukera eta ordune festa giron. Eta ordun, igo daitezela, holtza gainea, Larrauti datozkigun, Iraide Tejeria, Tamanes Urkaregi ikasleak. Eta hauei, Abatzizketako eskolako 6. mailako ikasle Amaia Otamendi eta Belen Garmendiak emango diete testigua. Aurrea ba. Atxaldeon, bueno, ja festa nahiko aurreratu da, eskola txikitako festa, ikusten zen bezala, eta bueno, jenden aldetik geni usteet, nahiko harrera hona izan dula, egualdik bastante naldu dula, honek animo amate guri Txalburu eskolakin behize, oain arte seitu duen bezala, gehore lan eseitzeko. Gu konbentzimentu oso daukegu Txalburu eskolakin, irakasteko ero bintzat gure aurrentzako moduik egokina dela. Horren alde borrokatu dugu eta horren alde borrokatzeko presto gare. Ikuste dugu eskola txiki bere berrezitasune gauzkela beste eskolatatik, baina pena merezidun gauza dela. Abatizketa izea aportatu joan ikusita, oso animoso gare behan alde lan egiteko. Festa antolatzeke lan pixka suponitu jo, baina nik uste pena merezi izan dula indan lan guztiek ikusita azken baten ze ondorio dukidun, ezta? Bai jende aldetik, eta oso animoso gehatu da festakin.